Kaixo, ongi etorria, orain berreketen arteko eragiketak landuko ditugu. Beti ere batuketa eta kenketak ez baldin badaude. Egon behar dute biderketak, zatiketak edo berreketak. Eta taula hontan ikusten direnez, beti aurkitu behar dugu zer duten berdina. Berdina baldin bada berrekizuna, hau da, bekoak berdina baldin badira mantendu egin behar ditugu. Eta berretzaileak, kasu honetan, batu, biderketa delako, edo kendu, zatiketa delako. Berretzailea berdina denean, baitere mantendu egin behar dugu. Orduan, kasu honetan, bidertu egin beharko ditugu berrekizunak, eta hemen, zatiketan zatitu. Orduan, gogoratu. Berdina dauna, mantendu egin behar dugu. Eta kasu honetan, berreketa baten berreketan, egiten duguna izaten da, berretzaileak bidertu. Eta hola, kalkulatuko genuke. Goazen ikustea, ariketa batzuk eginda, nola egiten den hori. Lehenengoa dugu, 2 ber 7 eta 2 ber 5, biderketa bat. Orduan, guk esan dugu, berdina dagoena, mantendu egin behar dugu. Orduan jartzen dugu, 2. Eta zer egin behar dugu berretzaileekin, kasu honetan, 7 eta 5ekin, batu. 7 gehi 5, 12. Eta bukatuko genuke. Zerbaitegatik astutzen bazaigu zer egin behar dugun, edo duda baldin badugu, egin dezakeguna, hau da, 2 ber 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bider 2 ber 5. 1, 2, 3, 4, 5. Zenbat da guztira, haula gurtuta, 2 ber 12 izango litzake. Hau da, lehenengo kasua. Bigarrena, zatiketa. Hemen baldugu zerbait berdina, bai, 3. Bai, 3 mantentzen dugu. Zer egin behar dugu berretzaileekin? Kenketa. Ordan, 8, ken 5, 3. Eta kalkulatzen dugu, edo utzi dezakegu, ez badugu eskatzen, 3 berriru, bestela 27. Nola egingo genuke, astutzen bazaigu nola egiten den, eta zeinen propietatea. Bajatzen dugu, 3 ber 8, 3 aldiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zati, marrarek zati esan edo, zati gitan bezala, 3 ber 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zati 3 zenbat da? Bat. Bilek kanpora. 3 zati 3, bat. 3 zati 3, bat. 3 aldiz zati 3, bat. Eta hori bat. Zenbat gaitziz ezkigu? 3 bider 3 bider 3. Hau da. Beste hau. Zer dute berdina? Berlau, berretzalea. Lau hori mantendu egin behar dugu. Zer egin behar dugu bi hauekin? Zatiketa. 9, zati 3. Zenbat atako lizaiguke? 3. 3 ber 4. Esaten bat ikute zenbat den, argi da, 81 izango litzake. Beste honetan, zer dute berdina? Ber 7. Biderketa bat da. Orduan, egingo dugu, 5 bider 2. 5 bider 2 ber 7. Eta esango nuke, zenbat hau? 10. 10 ber 7. Eta lehen ikasi dugu bezala, 10 ber 7 da, bat 7 zeroki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Guztira, 10 milioi. Urrengoa, 5 ber 2, gehiru ber 2. Zer dute berdina? 2. Mantendu dezakegu 2? Ez. Zergatik ez, batuketa delako. Ordan ezin dugu propietatea mantendu. Zer egin behar dugu? Egin behar dugu da, kalkulatu 5 ber 2, kalkulatu 3 ber 2, eta batuketa egin. Ordan, 5 ber 2, 25. Gehi, 3 ber 2, bederatzi. 25. Gehi bederatzi, 26. Bakatu. 24, zain ez di. 24. Urrengoa, 5 ber 3, bider 4 ber 2. Zer dute berdina? Ezer ez. Zer egin beharko dugu orduan? Kalkulatu, besterik ez dugu. 5 bider 5, bider 5. 5 bider 5, 25, bider 5, 125. 4 ber 2, 4 bider 4, 16. 125, 16 aldiz, bider 16 egin behar dugunean, atatzen zaigu, 2.000. Ordu. Ikusten duzu bezala, ezkasontan, propitate hauek ezin ditugu landu. Urrengoa, hemen dugu parentesi bat, berreketa baten berreketa. Bai, bidertu dezakegu. Orain dezakegu, 5, 2 bider 3. 5 ber 6. Zerbaitegatik astutzen bazaigu,
hemen egin dezake horrelako zerbait ere bai. Erantara. Bost berbi, bider bost berbi, bider bost berbi. Honek esan edu, parentesia, bere buruarekin 3 aldiz. Orduan, hemen berdina bost denez, jartzen du bost, bi, gehi bi, 6. Horrela izan gantzake. Urrengoa, 6 berbat. Berbat hau, bat hori eta jartzen, orduan jarko nuke, 6. Eta bukatu da. Guazen beste kasu bat, azkena azaltzea, eta ikusiko ez dute nola kalkulatzen den. Adibidez, baldin badugu 6 berriru, zati 6 berriru. Orduan, guk erabaki behar dugu zer duen berdina. Zer du, berretzailea berdina, ala berrekizuna berdina. Guk erabakitzen badugu berretzailea berdina dela, jarri beharko dugu 3 eta bekoak zatitu. 6, zati 6, mantentzen dugu 3. Zenbat izango litzake? 6 zati 6, bat. Bat berriru, bat. Bat, bider bat, bat. Eta baina bestela batea ere pentsatu ezakegu, esan ezakegu, ez. Berdina 6 da, berrekizuna, 6. Horrak zari behar du goikoekin, kenketa, 3, ken 3. 3 ken 3, 0. 6 ber 0 zen bada. 6 ber 0 da, bat. Biak berdina dirako. 6 ber 0 ez da 0. Horregatik, ikusten badezute zerbaitegatik 5 ber 0, edo 7 ber 0, edo 1000 ber 0, berdin zait, pentsatu behar dezute dela 1000 zati 1000. 7 zati 7. 5 zati 5. Ez da 0, beti da bat. Eta esplikazioekin, ondo ulertuko ez duelakoan, beste bat arte, agur.